gerra baten relatue, zein izan behar dan eta zer gertatu zan, eta hori ikusi dugu, ez da, garai bateko gerra hori Euskal Herrizen urtietan zehar zelako ondorizuk itzi dozkun, ez? Eta horregaitik esaten dugu, Ukrainiako bai lehen gelditu behar dela, eta lehen bide diplomatikoek gehiago sendotu behar dizela, eta ez dauela eskubiderik borrel bat, ordezkari diplomatiko bat izan da, pentsalei batzutan otaneko ordezkari ez dela, eta ikasi duz, Zelandako izena tankiek, Leonar eta ez dakizelako kontuek, eta hori pentsatzen dugu gizarte baten ez dela onargarrez edo ikasi duzela gehiago bakien inguruen dauen kultura hori gehiago zabalduten eta gitzi hau bide belikoetatik edo jarrera belikoetatik ikasteko dauenak ez dauelako aportazio handirik itzen, ez? Eta ikusten dana da, azkenien udal batetik zarritzen sentsazioa da ezintza zule danari erantzun, ez dako zulako tresna nahikorik, eta orain sentsazioa dakot Madriletik, zenbat gauze erabakitzen dizen Madrilen. Nik neu pentsa izan dutena baino, gehiago eragiten dozkule Madrilek, zoritzarrez, geure eskuetan ez dakuzelakon behar dugu zen tresna guztizek, behar dugu zen eskumen guztizek. Eta dakuzenak eurek be, sarritzen zelan duzku zen jaten gitzik-gitzike. Eta martxoak 8 gogoratu dozkuebak, eta martxoak 8 zen erabaki garrantzitsu eta hartu dugu Madrilen, eta zegoekaz konpartidu tie guztako lekidaz, eta da, por fin, reivindikazio historiko bat gure herrizen askotan injune, zareginek eta neskatilek, euren aurre jubileteko eskubide hori arrantzaliek eukidabie moduen, askanien lortuko da, arrantzalegie onartuten badan porfin senaduen, lortuko da horren beste urtetan aldarrikatu dugun eskubide hori, ez da? Emakume izate gaitzik, orain arte itzaron behar izan da bielako. Eta holako notizionape moten dozkulez Madrilek, segiten dugu posik eta motibeta, ez da? Holako gauzek merezidu da bielakon. Eta beraz, nire lehenengoko reflexioa zirregi pasaten zatena da hori, ez? Sarritzen herrizen dauzela preokupazioek, hori, neberie beteti ezema kostaten dazkun, lana galdu dule, gasolini botati ezekaru edan, holako gauzek bizi duzenak egunero, ez gara igual hain konstientiek, horre gauze pasaten dazkuzenak, erabaki batzuk, edo ez erabaki batzun ondorizuek dizela bebai, ez? Eta sarritzen esaten dozkuie, hori politiki da, politiki da dana. Azkanien, arazo partikularrak erakutzi behar dotzagu jentiri dizela arazo kolektibo, eta arazo kolektibo horrei erantzuteko dala politikie. Eta horrek motibeten gaitzuzela, ez da? Eta neure hemen erabili den berba horregaz esango zut. Eta aldoten geizen jabongo zaitzut lan politze dakulako aurretik udala irabazi, eta gero herri honeri emoteko merezidu dauen bueltie eta merezidu dauen zaintza. Bai, azkanin hartzen dizen erabakizek eta hori dana, eragine herrizen badako. Ikusten du globalizazio honegaz, zelako politiketan zelako erabakizek hartzen dizen horrek eragin handiz edakola, ez da? Ikusten du zelan azken aldizen, bai janarizen enpresizue gorantza duela, zeuk esan zu modun bai gasolinin enpresizu gorantz duela, neguen bebai azkanin gazagaz zelako fakturek ordaintzen ebiltzen gure herritarrak, eta eragine badako, da horretan, ni beti inot, bai Eusko Alkartasunak, bai EH Bildupe bai, pertsonatako dela erdigun, ez da? Hartzen dugu zen erabakizek beti dako guzela erdigunien pertsonak. Eta gupe, udaletik, holan inbiduzela argi dakot, ez da? Da horretan egingo dugu lan, hori argi. Eta azken batin be, bai, esan goten modun, ez da? Azkanin erabakizek eragine dako, eta ikusi du azken aldezen, ez da?
Eta zuk zelan ikusten zu, bizigari zen eskualdien, azkanien biosfera erreserba baten bizigara, leku paregabien, eta oneri erronka guztizeri aurreitzeko zelan ikusten zu gure eskualdia? Ze politikek erun biduz aurrera edo... Bitu, nik pentsatzen dut urrengo urtietan dakun erronka nagusizetariko bat, eskualde honetan eta beste munduko parte guztizetan bebai, da dakun krisi klimatikoeri eta krisi energetikuri erantzutie. Krisi energetiko estatuzku bakarrik Ukrainiako gerra honek ekarri dozkun, bueno, azaleratu dauena da, efectivamente, dependentzia oso handiz edakule, eta energi barriztagarri eta hain bizan duzen lanak ez duzel egin. Hauri da, imindozkune espiluek euraurrien, ez? Bai, gerrie baino lehela hori be, okintzuz hainbet erronka zentzu horretan eta pentsatzen dut berandu gabiltze zela. Eta eskualde honetan, bereziki, esangot aukera bat galdu dugule eta hurrengo hamarkadie zintzule alperrik aldu. Eskualde honetan, danotak izue, biosfera erreserba baten bizi gara, da biosfera erreserba izati gaitzik, dakune da, bueno, aukera bat, erakusteko posible dela garapen ekonomiko bat aurrera erutie, bai beti be jabonda naturie eta biodibertsiadie. Eta garapen hori zelan eitzen da, lan einze ardatz, bueno, ez dut esango zer barririk, estudizetaz dauzen ardatz horretan lan einze. Euren artean, ure. Zer erabakide, uren gestinue eskualdatik atatie, beraz txartogu ez. Zer erabakide, beste ardatz nagusi baten ganien, energize, ez ebez, eztabaidatu beste egin eskualde honetan ondino energizen inguruen ze idea dauen edo zer eitzeko asmue dauen edo urdebei patronatuen behitu zenbat eztabaida dugu zen, turismo eta behin da berriro intzu berba, turismo jasangarriz ezelan egin behar dan eta hori dana, energizetaz ondino ez du egin berbarik. Hirugarren ardatza, alimentazioen inguruen, Europatipe pilo bat programa dauz momentu honetan, bultzatu behar dugule, alik eta urriena, bertokue, bueno, baguko kintzuz programak eskualde honetan ehatze bildu dauela, buruzabetasun alimentario hori landuteko. Eta zerrek pasada horrekaz programakaz, bez, alperrik galdu diez, boikotien zauie, eta ez da aurrera segidu. Beste bat, basogintzaga zer dauen eitzen. Eskualde honetan ikusten dugu, eukalitoz beteta dauen eskualde bata, nik esango lekidot bizkaizen dauen, eukalito gehizen dauen zonie dela, eta basogintza, ez da egin, edo itxintze beste batzun eskuetan, edo dana dalakoe, bai, ardatz hori be, ez da landu bapez. Osasune, 5. ardatza, osasunien, bardin, eskualdo, osakidetza, ja, enuen sartun behitzen, ze asko debati du horren inguruen. Bai, eskualdo honek, okintzau proiektu bat, bide moduko ospital bat eukitzeko, planta bat ondino utzitau, hainbeste urte eta gero ondino utzik, eta orain datoskuz beste proiektu edo beste idea batzukaz. Ikusitze dau, zelako lehentasun emoten datzon, gai ezberdin honetan, eskualdo honen garapenari, ez? Eta beraz, nik pentsatzen dut urrengo hamarkadia esan duten moduen, ezin zule galdutzat emon, industriz postu bete esan behar dauz, esku aldo honetan bakarrik ez, Bizkaia zuen, eta nik esango lekidot, komunidad erkidego osuen, ez datzola emon bultzakada neikorik, eta momentu honetan, alarma guztizek biztute dauzela, ez? Industriz edalako nazkanien, kalidadezko enpleguek eskaintzen dozkun arlue, beraz, zer egine badau, eta pentsan dut horretarako indartzu behar garela, udalatan eta erakunde guztizetan. Bai, azken batin be guk herritzik ikusten du hainbat erronka dakuzela ametik eta aurrera, ezta? Ikusten du, adibidez, euk esan zu modun, ezta, industriz eta lana, gabiltzezene gauzene eskualdien, aukera pilu daku, gara herribet, kontzerbera, Euskal Herrizen gehizen dakun, kontzerbera gehizen dakun herrize garala, eta horrek aukeraz asko moten dau lana eta ekintzaietza hori sustatzeko eta enpresa barriz sortuteko. Bai aukera galtzien dakuz. Zedaku hor asti beta adibidez eskualdien, ikerkuntzan hor garapenan eitzen dauena hainbat lan,
liderrat izenak, eta ez dugu aprobetzaten hortik, enpresa sortzeko gure eskualdien, orduan hori garrantzitsu da, azken batien hori dana, Samudizora, Derizora eta zuten da ez eskualdien. Da gehizenak Bermiotik, gero lana, kanpora du ez lanien. Dordi da, azkanien erronketariko bat ez da, hori aprobetza eta berton sustatu ekintzaietzan bidez eta ikerkuntzako horrek enpresak eta eitzeko ez da, da lana berton geratziko. Zeuk esan zube bai, urreku ez da, kilometro zero hori dana, gauz landa eremu handi beten bizigara bai, landa eremu asko dakuz, eta alde batetik beste erronka bata buru jabetza alimentaizuna, ez da? Azken batien aukera padakuz daztu aprobetzaten. Eta horreri nik uste dut udaletipe lanin behar dugula hori dana sustatuteko, eta dakun merkaturi be apurbet indarra emoteko, ez da? Da aukera bat hori da apostu bete eukiko duguna urrengoko lau urtietan be bai. Baitze bai, etxe bizitzan arazue. Azkain esan du industriz ez dakula, eta gehiago bideratzen gara azkanin turismorantza, ez da? Turismo be ondo, neurri bat kontrolata erunbiduna, da horrek etxe bizitzan be eragin handiz edako gure herrizen. Ikusi du etxe bizitza ubetiek gure herrizen azkanin gari zela, Euskal Herritzik gehizen izendan herribekari zela. Hau da, izeuneko irureun izenda azkaningoko lau urtietan. Da hori apurtzuet, neurtuin bidea, regulein bide, guk horretan lanpilu egin zu udaletik azkeningoko lau urtietan, eta ez dugu lortu ezer, dauen gobernuegaz, ez da? Da uste dut horretan be, indarrin bidula, eta horrep eraginerako azkenin be bai, gaztiek emantzipatzeko, ez da? Aukerak itzi hau daku, ikusten dugu 30 urte dala emantzipetzeko adine, eta horreri beste buelta bat emon bidatzola, ez da? Zeuk zeure legaldizen ipindozun diru laguntzak gaztientzako hori martzan ipin behar dugu, ze honek heldu zien inbek, kenduin zauien, eta nik uste horreri garrantzitsu edala, ez da? Horreri be ekinien bitzagu urrengoko lau urtietan. Baitze bai, azken baten, esan zuen basogintza, ez da? Basogintza eta energizen ingurun be lan handiz edaku, horretan, honetan lau urtetan be buru belarri bi gara udalien hainbat proposamen hitzen, ze ikusten dugu eskualde baten bizigari zela ederra bai be eukaliptoz beteta. Da horrek eragin edako uren eta hainbat arlotan, ez da? Da horrein be erronka handiz edaku urrengoko lau urtietan. Da lehen esan zube bai eskumenak ze garrantzitsu beti zen, ez da? Nik uste dut udaleko eskumenape geuk ondo defenditu behar dugu zela. Elkarlana beti, beste erakunde batzukaz, foru aldundiz Eusko Jaurlaritzak eta danak, ondo, bai guk udaleko eskumenape ondo defenditu behar dugu. Herriz gaitzik, hau da, Bermiotarrak gaitzik defenditu du. Eta azkeningoko urtietan ikusi du zelan horrek atzera pauso bat emon dugula. Azkain herrizek asko galdu dau, uren esan dozu zeuk azkanien pribatizazio aldera intzau, hau da, partzuergo bat kendu dauie Bilbao partzuergora pasateko, eta kaltandiz okintzo guzta. Da gauzenin azkanien erreserba baten. Horrek azkanien, bazelan dan ez defenditi eskumena guriek ondo, olako eraginetako ezta. Eta baitze bai gaztelugatzegaz pasadazkuna, azkanin geure ondare batanien foru aldundizen eskuetan dau. Da hor udalak, itzi daue beran eskutan, eta azkain eskaragu jaunde jabe geure horrena. Orduan ikuste dut hor gogor defendatu behar dugula, hori dala gure bidie eta argi dakula, ezta? Da gauzetzu bete idurra, azkanin politiken zelan sartun zara edo zerke montzu hori politiken sartziko gogue? Ze beti dinu bai, guk bizitzen dugu gauzek hobetu itzeko, pertsonak erdigun ipintzeko, bezelan emonzu hori pausue. Azkanin gazte izan zara alkatea, nik uste neure edade hor antzin-antzin ibiliko gari zela, da zelan emonzu hori pausue? Ni hasi nahitzen, niretzien politiketaz betintze berba, egizezan, komodo, ez da esan tabu bet eta zabal betin zu berba horretaz. Izeko ukido ganera impliketa, gaur egunien be aurz egiten dau, hainbeste kontutan, eta akordaten nahi, Eusko Alkartasuna deitzu doztien, Juan Carlos alkate dauela, ez da hitz akordako basan, Juan Carlos, gaztien movimiento, beti hitzun duzen gauzek, orain da, osta bere repetitibo, ez da, bai, gaztiek mobidu duzela herri zen. Nik orduen ez da izan urte, ez da hitz, gaztetzuek, gazti mobidu duzela, desan duten, gaztiek zela mobiduko, txagar, ze interesatzo gaztieri? Batun ginen alan gazteko adrietzu behu diferentitakoek,
eta, bueno, gaizek interesaten jakunari, hasi ginen itzaldizek emoten. Da orduen ezetu nauen Juan Carlos, purbete ezetuten nauen, ze alkati esan, bai, ja, personalmente, eta hablan hasi izan. Gazte movimento bat, bueno, beti behar dana herri guztizetan, ez? Eta gero, bueno, bortik, zinegotzi, alkate, badakizui, ja, beste guztize, eta orain senatari. Egiz esan politikiek pilek imitzen dozku. Sarretzen sentiten zara pile barik bebai, bai ensegida kargaten die da inozu, bai zelan atzonekatut egon banai geur ostabere dana emoteko prest. Politiken sinestuten dugulako. Eta politik ikusten dugulako, badala gauzek kanbizeteko formuli ez. Eta Eusko Alkartasunan militeten hasi nahitzen nien ganera ikusten nauen, gure lehentasunez ala alderdizeri ondo zutie, baizik, eta Euskal Herrizen aportazio bat eitzie, Euskal Herri soziala ubetokitzeko, Euskal Herri buruzabia ubetokitzeko, Euskal Herri feministia ubetokitzeko, eta horretarako aldogune itzen du, erabiltzen dugu zen bidiek alik eta bide eraginkorrenak dizela pentsaten dugu, eta hulan, hasi izan. Eta gero Euskal Herria Bilduaz bazesan gotzut. Horre, emoziona ginen danok, batu gendun intzarpilue, eta ondino intzar horregaz egiten du. Eta hor tendentziz ikusi baino ez da, gero eta gehiago garala, gero eta jente gehiago konbentziten dule, eta ez bakarrik ja herrizetan, baizik eta herritzik kanpo bebaitzen dugun lana, gero eta jente gehiagoek bestuten da, eta gero eta jente gehiago sentiten da, Euskal Herria Bilduk ordezkatzen dauela, Gasteizen, Madrilen edo behar dan lekuetan, ez? Eta beraz, bueno, posiko otekue da, eta desde luego, piloa jente entzuten da, bai, lehen herrizen entzuten ziren plataformatarako jentie, orain han Madrilen Ciudadanosetik eta Voxetik eta askotan entzun behar izaten dugu, esto es política, ahí hay ideología, pues claro, todo es política y todo tiene su ideología, y quien diga que no, pues está ocultando algo, ¿ez? Orduen, bueno, posik eitzen dugun lana, pentsaten du politiki hau dela, alkarren eraginez gauzek aldatuten zutie, gauze transformaten zutie, eta horretan segiko dugu lehen zantzuten moduen alkar zaboten, eta alkarregaz alik eta aportazio hobien aitzen herri honentzako. Eta zu? Zela no zezik. Nik egiz esan politiki etzien bizi izan dut txikitzerik. Azkanin horrokin zot amuma, neiku danatan emot esan dagoena bai Bermeo gaitzik, bai Eusko Alkartasuna gaitzik, da gero EH Bildu gaitzik. Hain beran baloriek horrek nik jasoin zotaz txikitzerik. Eta hori esan da apurbet neuri be, hau pausu emoteko, alkate gaizen pausu emoteko be, horrek neure intzarra mondozte. Hori amuma akordatie eta dinot, bera gaitzik eskau egin bidot, ez da? Eta gero, Azkanin be, 2019 zen, hauteskundetan, zerrendatan ez unaitzen EH Bildugaz, gaur egun zinegotzi nau, eta hori, niretzako aberezgarriz esan da, ezta? Udaleko lana niretzako neku aberezgarriz esan da, asko ikasi dut, eukidoten taldie bikaine izan da, bakotzatik ikasi dut asko, eta hori nik balorien ipintza dut, ezta? Azkanin guke indoguzen proposamen guztizek esan da, lehen esan dugun modun, ezta? Herritarkaz berba egin, euren proposamena jaso, balora, dago gero herriko politiki egitze udalien, ezta? Eta nik uste dut, emaitz honakaz indogula legealde hau, naiz eta oposizio gogorra izan, lan bikain intzula, eta nik esan eskarruten dute, daukin duten lantaldie, esan da, bikaine. Hori nik asko ikasi dut, egiz esan. Eta bauri, azkanin hortik, orain alkategai. Alkategai egizan bertigu moten dau, bertigu gandezen moten dau, bai gogotsu nau, uste hotelako momentu edala Bermiok aldaketa bat behar dauela, eta aldaketa hori emoteko Bermiotarrakaz batera inbidun aldaketa bat, ezta? Ze lehen esan moduen lau urte honek, izan dizapurtzu gogortzuek, datzera pauso handizek emondu guzela erremoduen. Obrak eta obra pai, itzuria igual politza bokingu, bai baloriek, herriko baloriek asko galduten gabiltzez, honetan lau urtetan, eta uste dut hori aldatu behar dugula. Aldatu behar dugula, da horretarago ez, orduen, eta, bueno, azkanin ezagoten modun ez da, politiki egin herritarrak erdigun nipini, aldaketi behar dugula, eta nire hori dana emoteko presnau. Hau da, LNE bak esan dagoen, neure dana emongotela, herri hau eta herritarrak aitzik,
aldotenik eta hobien itzeko, ezta? Eta horretara nuen, intzar guztizekaz, irebastera, eta azkanien talde hon bategaz, hortik bagabiltzea zerrendakaz, lan talde bikaine osatuko barrizek, eta nik uste dut, azkanien zure eredue eta Juan Carlosen eredupe, hortik bideratukula, eta hori hobetu, ia. Erronka handize dago, zu hori hobetuteko, bueno, ingo zozer. Behorretako dantako zehoz ari beharrezkuek, Así que ingo zozer. Bueno, eredu edo ez eredu, nik ez daitz eredu, bai, bizori guztaren askule berbaitzi, eta hemen ganera komodo, esan du, zelan ningu hau sola saldize, bai guzta geuri, hemen, bueno, ez ebez, nik pentsaren dute egun politze, gogoratu dozku aingeruk ganera klase magistralagaz historiezen egun hau zerri izan dan Bermiontzako eta zelako impactu eduki dauen, ebak induzku bai apurbet estu inguru politikuen panorami erakutzi, eta gu, posik, herri oneri buelti emoteko, seguru nau, oposizioen egon dabe ikusi du zelako ekarpena egin dauen EH Bilduk herri oneri, oseak barriro, itzeron behar dugune da orain, alkatie geurie izatie, eta barriro, garai baten saiatu garan proiektu guzti horrek hemen gaur saiatu garana kontaten, horrek danak martzan imintzen eta esan dute moduen, beste hamarkada bat ez daizela galdutzat emon, herri honek eta eskualde honek, eta ia buelti moten dotzagun honeri. Beste barik, eskerrik asko.